www.radiovoce.info. Bueno, ideia hau dator pizkatxo bat Baionan egin zen alternatiben herriari ari horretatik, gero Bilbon duela bi urte egin zena, eta bueno, ba, pizkatxo bat Iruñara ekarri nahi genuen, eta izango da ekainaren bira begira, egun osoko auzo ezberdinetan sakabanatutako, ba, esan dezagun, aldezarrean txoko ezberdinak, hezkuntzarekin erlazionatuak, burujabetzarekin erlazionatuak, osea, bost txoko ezberdin egongo dira, eta txoko horietan, ba, jende ezberdinak hartuko du parte, egongo dira hitzaldiak, ekintzak, txaranga, osea, pixkatxo bat, talde bakoitzak antolatuko du txoko hori. Helburuen arloan izango zen pixkatxo bat, karta sozialetik datorren oinarri hartuta, karta sozialetik datorrena, ba, pixkatxo bat burujabetza askea eta kapitalismo ekonomiko honi pixkatxo bat alternatiba bezala baditugun ba, ekintzak, errekurtsoak erabiliz alternatiba bat sortu gaur egun dugun gizarte kapitalista honi. Pixkatxoa funtzionamenduari begira gaur egin dugu lehengo deialdia, hau izango da pixkatxoa kilometro zero esan dezagun edo, eta hemen gaur ikusten den bezala bat taldetan banatu gara, eta talde bakoitza badu bere autonomia, eta hortik irtetzen diren ideia hasiko gara forma ematen alternatiben herri horri. Momentuz baditugu bost auzo, eta agian, ba, bueno, ikusten dugu bost auzo izan beharran, ba, hiru izan daitezkela, infrastrukturaren arabera, lortzen ditugun lekuen arabera, baina printzipioz hau izango da hasierako puntua. Eta gero, ez dakigu oraindik, bi hilabetean behin egiten zen Bilbon asamblada beste asamblada bat, ea nondik zoan ibilbidea eta zerbait aldatu behar zen, baina printzipioz hori guztiak gaur erabakiko dugu.